gustatzen zait niri gai hauei buruz hitz egitea, ikuspuntu ezberdina duten pertsonen artien. Bai, ze gainea... Eta bada zure ikuspuntu asko interesatzen zaidan ikuspuntu. Bada zerbait badu feminismoak ikuspuntu desberdinak dira. Atzokoaz, esan dezakegu bat, hau ez da berria, mundu osora zabaldu dirala. Atzo ikusi nituen, Afganistaneko feministak manifestazio batean. Esatezula, jolin, meritua hemen ez dakit, baina Afganistanen ez da makala. Oroar, nik esango nuke, igaz baino jende gutxiago egon dela, ez hola nabarmen baino bai gutxiago. Hori zergatik da aztertu egin beharko da bat, lerketa handi bat dagonean, horrek berezkoa du gero jetxiera bat. Igandea zan, horrek ez dakit alde edo kontra egiten duen. Koronavirusa, nik maskarillarik ez nuen ikusi. Ez ni egon itzan manifestazioan, ez da telebistan ikusitako. Egia da, aurten egia da. Orain arte eta azken bi urtietan boom hori bizi izan dugunien lantokietatik abiatzen ginen emakumeak bai, eta hemen azken bi urtietan gu Euskal Telebistatik bertatik joan gara, eta emakume asko dago hemen lanien, eta danok bat eginda joan gara. Igandea izan da ezberdina izan dalako apurtxuet bakoitza bere herrian edo, hiriburuetako ikusgarritasun hori greba batek ekartzen duena, emakumeek ez dugulako lanik egin aurreko urtietan, ez da? Ezberdin izan da alde honetan, baina helburua azkenien... Alare arrakastatzua izan da horrez dago eztabaidarik, eta aldarriei buruz badakigutanok itxasargia zein dan, gizon da emakumeen arteko eskubide berdintasuna, baina prestakuntza edo aurrekariko lan hauetan aipatu dira aldarri desente, bata, Jesus, galdu naiz. Ez, berdintasuna bai, baina ez, barkatu. Horra azpilan, soldata arrakala, kristersko sabaia, baina niri iruditzen zait, ikusita ez bakarrik nire manifestazioa baizik ikusi ditudan guztiak, gazteak muitzen dirala batez ere, ez beste aldarri horiengatik, baizik eta jazarpen edo bortxaketa sexualaren inguruan. Horren inguruan dira pankarta gehienak, eta iruditzen zait, gazteak bentzait horrek erakartzen dituela. Emakumeen aurka egiten den indarkeri hori. Izango litzateke feminismoaren olatu berriaren adierazgarrietako bat, bai? Nik uste dut... Horri kontra egitea. Ala dala, ze ezi ditugu beldurrean, ala ezi gaituztegu ere bai, aurreko belaunaldiak. Eta aurreko belaunaldiei, salakuntza, beti iruditu izan zaigu, tokatu zaigu, zeingo dugu, jasan beharreko zerbait, ia alda ezina zen zerbait. Eta belaunaldi gazte hauek, hauentzat, onartezina da guztiz. Bai, ez bortxaketa bakarrik, baizik eta inguruko zera guztiak. Onartezina da eta horren kontra ari dira mugitzen. Nik uste dut hori nahiko garbi ikusten dala. Ez dira konformatzen aurreko belaunaldiak konformatu ginen bezala, konformatu edo tira. Bai. Ulertzen da, berezkoa zen zer hitz egingo dugu, horri buruz, berezkotasun horiek pentsatu dugunak horrela direla gauza. Bai, eguraldiaren moduko, baina orain ez da horrela, eta gazteek hori oso argi dute. Ulertzeko, ze gertatu zen atzo eta ze gertatzen den mugimendu feministaren inguruan, jakin behar da nola funtzionatzen duen mugimendu feministak. Sarritan, edabidetan, jokatzen dute mugimendu feministaren aurrean alderdi politiko bat balitza bezala. Baina feminismoa mugimendu bat da, ez da alderdi bat, ez da sindikatu bat, ez da ere liburu bakarreko erlijio bat. Liburu anitzeko mugimendua da. Hori oso garrantzitsua da. Arantxa, onerako eta txarrerako? Bai. Onerako danantza zabalita bolakon, txarrerako geurartien ados jarri beharko garalako, eta iruditzen zaite, oinarri handietan bagaude, ados jartzen ezpekabiltzena, indarkeria hauen kontra eta bar, baina aurrera egiteko hori da. Onerako eta txarrerako mugimendu zabalet horizontala da. Eta gainera,
oso ondo sustraitutako zugaitza da momentu honetan Euskal Herrian behintzat feminismoa. Eta antolatzen da beti gora. Auzoz auzo, herriz herri, bailaraz bailara, orduan egiten dira lehenengo bilarak auzoan edo herrian. Gero bailarako bilerak, gero lurraldeko bilerak, gero lurralden arteko bilerak. Eta horrela juten da bakoitzean hori egiteko prest dagona. Azken bileraraino biltzen danak izango du gaitasun gehiago eraldatzeko edo egokitzeko aldarri nagusiak. Baina alperrikakoa da pentsatzea hau alderdi politiko bat dela eta hemen liderrak daudela. Mugimendu feministak ez du buruzagirik, ez du liderrik. Beste zerbait da argita garbi. Iruditzen zaizu, ez dakizelan bizizu nau, adin batetik eta zut daukasun ibilbide guztiarekin bebai. Ezberdintasun nau, azken aldiko iruditzen zaidelako politikari guztiak, eta jende asko, feminista marka jartzen ari dela, badu lehen zeukan estereotipo hori galtzen, lehen iketzuelako esaten feminista zandik, eta orain, Madrilen politikari ezagun batzuekin gertatu da, ezta? Feminismo oso liberala aldarrikatzen duten politikari batzuk manifestazioan sartu eta jendeak esan die, ez, hau beste gauza bata, ezta? Hori ez da bai da, garria da, baina egila da, feminismoa birala bilakatu dela, edabideetan, sare sozialetan erabiltzen den termino horrekin birala. Heldu da edonora. Baina feminismoa ez da bakarrik hau importantea da, manifestazioak garrantzia handiko kontua dira, beharrezkoak dira manifestazioak, baina feminismoa ez da hori bakarrik, feminismoa da eztabaida ere bai. Eta eztabaida horretan, ez da oso erresa korronte nagusiak marrastea, ze tokian tokiko eztabaidak daude, bertako egoerak markatzen dituna, baina bi behintzat badira nahiko orokorrak, bat da prostituzioaren aurreko jarrera, hor badago aboluzionismoa eta pentsatzen duten personak ere bai, hau lortu bitartean, goazen arautzean hola babes gehiago eskaintzeko. Eztabaida hori oraindikan dago. Alokairuzko sabelen eztabaida ere badago, gehiengoa esango nukenik kontra edo azaltzen dela, baina eztabaida dago. Eta gero dago beste eztabaida bat egun hauetan edabidetan zabaldu dana eta teorikoagoa dana, eta da zer dan emakume izatea, ze paper dana asmatua da, dana zera eraikuntza kultural bat da, edo badago hor zer, hori, eztabaida hori ere hor dago. Eta eztabaidatzen jarraituko dugu... Segurazki aurrera pentsat, artezakegu gainera eztabaida hori egotie. Bai. Orain arte, hau eztabaidatzen etzen kontu bazalako. Bai, eta bestalde, emakume transak, orain emakume dirana baino lehen gizon izandakoak, aspalditik dabiltza mugimendu feministan eta inori etzaio eskatzen test bat ze ebakuntza egin duen ala ez, emakume baldin bazara aparte ardezakezu. Hori, honezkero bildu dira pankartak, dana isildu dira kaleak, baina mugimendu ez da isilduko eta mugimendua jarraituko du. Agian, gora doan mareak pixka bat atzera egingo du halako batean, agian hasi da egiten, edo ez, baina itxasoak hor jarraituko du, eta mugimendua itxasoa da, ez da marea gora edo marea bera. Badaukagu ilusiorako motiborik oso defendatzaile zarelako kalien gauzak eskatu behar direla, eta horrek emaitzak dituena. Askotan esaten dugunin da pentsionistei buruz, eta hitz egiten dugunin sinadura hauetan arantxa esaten dalako. Gauzak lortzen dira. Taldeka eta eskatzen baditugu gauzak lortu egin behar dira, zilegizkoe bada eskari horiek egita eta iruditzen zaigu baietz. Hala da. Gizarte justago baten alde gaude. Badau ilusiorako... Azken 2 urte hauetako gorakada izugarriak ekarri du orain eztabaidatuko den legea, askatasun sexualaren ingurukoa. Hau ez da ateratzen kalean behin eta berriz eskatzen ez bada. Eta nik uste dut baietz, zarrok
ilusioa gutxinez atzera begiratu eta ikusi badatu zela berriak eta berriak batez ere puntu honetan askatasuna libreak izan nahi dugu, ez dugu ausartak izan nahi eta era horretako aldarriek adierazten dute kontzientzia sakonera heldu dela. Nik uste dut, gora bera txikiekin, baina hau gera ezina dela, behintzat mundu bazterrontan, mundu oso zabala da eta aldaketa asko gertatzen dira. Hala, ikusten gabiltz, munduan eta leku ezberdinetan martxoaren 8ak utzitako irudiak eta argi dago mugimendua globala dela, argi dago, emakumeok hasi garela izartuten eta purtsu bete era global horretan eskatzen geure eskubideak zeintzuk globala diren. Eta eraldatzailea, gizartea eraldatzeko gaitasuna duena. Hori izan galdera, azkena. Ilusioko motibo horiek feminismoak emango dizkigu, gizarte justuago bat huts egiten dizkiguten kontuak ekologismotik, arrazakeriatik eta bar. Hori guztia biltzen du feminismoak bai? Feminismoak mugimendu? Bai, feminismoak mugimenduak jarri behar dizkigu eztabaiden ondorio diren puntuak, jomugak, eta hori egiten jarraituko du. Orain defenditzen diran gauza batzuk ez zituen feminismoak defenditzen modu berean duela 40 urte. Eta berriak ere etorriko dira hori seguru.